hemen hautagai fuerteak ikusten ditugu, ez? Bai, bueltako erresketatik etortzen dira Gizaguan eta irabazitako taldeak, eta erronka izaten da, ze prozedura Gizaguan antzekoa do bera da. Orduan erronka lantza egoten da, beraien arteko pikeak direla medio, eta ondo egoten da. Amets gauza ezin oieri dakitenei. Eta gaurko sariak zeintzu dira? Bueno, beti egoten dira sari beretsuak, konparsak eta ematen dituzten oroigarriak, dirutan ez da izaten da aparteko dirutzari, bueno, gehiago izaten da ondo pasatzia eta divertitzia, bai. Ederto, ondo pasazazuela eta honen agiraz dezala. Zeu, berdin, eskerrik asko etortzea. Zaindu zazu, zaindu zure burua. Ongi etorriak anaitasunaren jaira, Mexika eta Euskalduna, Euskal Herria, Mexiko, askatasunak zaunan dizuten, behiako, el mutante musical, Nelson Noy. Pikeak bukatzen dira, irabazi edo galdu, hau da froga definitiboa. Gaur da azkenengoa, ez? Hau da, bai. Adarlo todo, esaten da moduen. Adarlo todo. Iraborra desiratzeko, aserako plazerura eskuratzeko, eskuekin perekatutako, amorioaren zako. Orduen gaur ondino, bihar gehiago. Ja, bueno, bihar eta este bat gehiago ematen badigudalak, beste bat egingo dugu. Bilbao Lanpartzek emango dira aurten bandera urdina, Aste Nagusiari erabidea eman dieten komunikabideei, batez ere euskal komunikabideei. Bai, 11 eta etorri hartze zaudete, anime, eskerrik asko. Eta handera bide jana ematen die. Noiz eta zelan hasi zinen alkarregaz pintzatzen? Ebak zara eta ja Santutxuko taberna batean egiten zuen lan, eta nikan pasatzen nuen denbora asko, beti izan gara lagunak eta beti ibili izan gara musika munduan, ez? Eta Eba zizen kuriosidade pizka batekin, eta han ibiltzen zen Hector DJ izenekoak, hasi zen pizkat erakusten, zelan funtzionatzen zituzten katxarroak eta holan, eta Eba horaz izan, pinpan, eta elkarrekin hori izan dudan bezala denbora asko pasatzen genuen. Giro ona edo festa bat eukitea, ez? Hori da printzipioz, baina eske gehiago ez dakit. Esperientzia berezi bat, ez? Jende askorentzat gure musikare arrotza da, orduan ez da berez bakarrik musika honetaz gozatzea, ez? Guztion artean sortzen den ambiente hori eta jai giro hori denon artean egitea, eta orduan jende guri asko gustatzen zaigu jendeak esperientzia hori eroatea. Gaur jaixa bukatzen dira, zer, zemuz? Oso ondo, bai. Bueno, pena eta gogoa ere, itxe, ez da, lana da, guretzat, konpartzakidetzat, lana da, orduan, Kristolako penarekin, ze bihar lanera berriro eta jaia bukatu. Betiko lez, pena eta post nasketa potente batekin, ez da? Penaz, atzeneko eguna izatea, baina gorputzak ere eskatu egite du, ez da? Uste dut gure helburua lortu dugula eta gero ikusiko dugu balatzean, baina momentu honetan oso baikorra izango gara.